Iepa, lagunok hemen gaude bueltan, Transport Fever gehiagorekin. Pizka denbora aurrera eman dut, ez dira gauza asko aldatu, momentuz itxaron nahi dut autobus berriak agertu arte, teorian Leicester agertu behar dira, teorian, bale? Ez dakit esatuki zein urtetan agertzen diren, obizei autobusa ez dakit 76 zen edo 70ean. Hauek ja nahiko zeharkituta daude, bale? Pasatu indira 15 urte, baino gehiago, 15 urtetan bera egiten dute. Baina, bitartean pentsatuko dugu urrengo autobus lineak, izango dela ziurazki Mieresetik Madridela, bale? Nahiko lerro zuzen bat dekogulako hementxe eginda, bale? Eta hori aldonetatik bestean, utengo autobus lerroa, ez dakit esatuki zein izango dan, bizka komplikatuagoa dalako gauza. Egin daiteke Utera Badalona, nahiko zuzena dalako, baina kosta bide luzetxoa da, hori bai. Bide luzetxoa da, kostatik. Baina, beste ideia bat izan daiteke Gijón, Castellón de la Plana, mendi guztiago bordeatuz, eta hemen lotuz. Baina hori pizkate aurrerago. Momentuz, aldonetatik datorkiguna, dala bidea hobetu eta bi hiriak batu. Bale? Hori da printzipioz egiteko duguna gaur. Eta autobusak aldatu ahal izatekotan. Hain pizkatxo bat diru dekogula, dugu errepide hau, eta hobetzen joango gara, bizkanaka, gerorako, hobetu behar ez izateko. Pitinka, lasaitasun ez, 1867 urtean. Asko gustatzen zain joko honetgaz, asko gustatzen zain, asko nabaritzen dela, zango dut. Nola zieran, ez, garraioa eta bat nahiko geldoa, bale, nola, neko keldotxoa zen hasieran garraioa, ez, adibidez, orain autobusekin, eta neko potrosoak dira, eta bar, eta nola pizkanaka abiadura haunditzen joan izan zen, ez, nola dinamizazio bat sortuz joan izan zala, ez, eta, hori nik uste dut jokonetan oso ondo ikusten dela, baina, hori zuen ustetara utziko dut, saioak aurrera eraman ahala, bale? Zue joango zarete komentatzen eta esaten zer iruditzen zaizuen, nire uste hori. Holan baita ere zuen usteak ditut. Orduan, ezaigu ezin dugu asko egin, denbora pasa usten egia esan da, porque urte berri aldu arte, ez daude bihikulu gehiago. Eta karromatoak momentuz zerlekurtza garraiatzeko ez ditugu oso hurbil. Hemen behiak eta zerealak. Baina, klaro, hemen behi eta zereal gehiago. Eta hemen dago gira, sortuak dugu mozo nienske, sortuak dugu gu nahi dugun tokian, janaria. Behar ditugun fabrikak. Bale, baina momentuz, ez, nik uste dut, egin daiteke bendiko laun, nik etlepide bat, plaf, eta hona ekarri adibidez, hemen fabrika bat sortu, eta hemen dik ja Mieresela lotu. Baina momentuz igual aguantatuko gara, nik uste, ez dakit. Neko zereal zona nahiko txaude hemendik. Hori bai esan behar dudala, Santa Lucía de Tirajana. Izan arraroak. Aurreka natural bat, baina gehiago dirudik kanal bat. Matxaini mosketain garbia. Ez dira existitzen horrelako mosketain garbiak ibaietan, Nesta petxatu bez.
Elortzen badugu, hemengo bideren bat onaino ekartzea, adibidez, la rinconada araño, la rinconada lortu daiteke uterarekin itxasontzi baten bidez. Aldatu beharko genuke pale bat zubi eta bar, baina, bueno, ideia bat izan daiteke, biharko egunerako. Adibidez, egiteko, plan urbanismo planak biharko egunerako. Hori, 19.000, ondo, dirutxo lortzen ari gaude. Eskabat ikusten duzun espositibo ateratzen naiz eta behikuloak ja zaharkitutak egon. Kontrolatu ondo behikuloen urteak, porque behin zaharkitutak, bale, erabilera eta mantenimendua 100% igotzen duztu duzela, horren konfirmatuko dizuet, finantzetan, ikus dezakegu, uste dut, valor, costes operativos, 3.000 tal. Dira, hau da basea, hau da normala, kostatzen zuena, eta hau da sartzearen koste. Ikusten duzuenez, disparate bat da, osea, kriston disparatea, bale? Belaz hau kontrolatu, neko... Hombre, hemen hasieran pixkat, bueno, segu asko asola, baina kontrolatzea egokia da, porque azkenean bestela eskapatu egiten da, eta dago lugro bat, bai dagoela, erabiltzea urte esprintetako tren bat, linea batetan, baina, claro, eske azerako tranak, egun urte beranduago kontrolatuko zaretenez, mantentzia da kriston disparate hutsa. Baina hutsa, disparate hutsa. Baina, bueno, hori ja zo joango zari kontrolatzen eta rapatzen ritmo horrela joan ala. Hau hemendik ere nahiko urbil dago, hemen lotu, pin-pan, hemen egin despide bat, hemen egin fabrika, plus, hemendik atera, onarte, diagonalean, zaska, eta hemen lotu. Eta hemendik ona, izan daiteke, hau bai, hau gustatu zaite, hau igual egin daiteke. Txarrango dugu kreditu hartzera, eta bar, baina... baina, bai, ideia ona da. Ideia oso ona. Errekurtsoen garraioetan beti kontrolatu herriraltzen dana, dela produzitzen duena nio pizkat gutxiago, bale? Porque... bestera, gertatuko dana... hori da, produzitzen denaren... Osea, produzitzen dena haino pizkatxo bat gehiago. Bestera gertatuko dena da, helduko dela puntuan nun egongo dela pilo bat akumulatua, bale? Eta sobran izango duzuela. Eta sobran hori gertatuko dena izango da, besteak ikusten duela sobran dagoela, eta orduan, adibidez, hemen hasten naiz produzitzen, hemen janaia, bale? Hemen egiten dut, eta horretarako, osea, nik hemen egun behar dut, eta horretarako hemendik-ona 200 eramaten dut, eta 300. Bale, orduan, hasieran ondo, baina altzen da puntuan nun hemen esaten duela, tio, soberan dekogu, bale? Osea, materialak apilatzen ari da, bale? Gehiegi. Eta ja, gehiegi apilatzen denean, bale? Ia topera altzen danean, helduko da puntuan nun esango dut, ja murriztu, porque soberan dekogu. Eta orduan hemen hasiko da murriztan, eta linea bat ez daterako rentablea, eta bestea, azkenean, bez, bale? Linea bat ezin dituela kopiak mantendu. Vale, orduan datorren urtean datartzen da ja bus berriak. Horrekin ja bus hau aldatuko dugu, lerro hau egin, eta besteak aldatu, eta behar bada hemengo lerro hau egin, porque egin daiteke fabrika bat, janari fabrika bat egin daiteke. Planta química, fábrica de materiales de construcción, fábrica de maquinaria, de carbón, petróleo, cantera. Granja, bosque, fábrica de mercancías, de hierro, fábrica de comestibles, hau da. Pila da fábrica,
Beto nelako bat hemendik edo. Ez eta beto hemen gutxago guztago egiten dago. Hemendik adibidez, egun 200 direla bakarrik. Edo hemendik. Ez que hemen kriston desnibela dago. Beto hemen beste toki bat esan daiteke. Adibidez, eta hortik gero herrira. Berden, jandaria berden tokia, porque claro, jandaria baitare eraman behar duzue toki konkretu, alde konkretu batzuetara, Ez du balio edo non. Kasu honetan, hemendik eginda, hau lotuta adibidez eta hemendik eginda, nahi kondo dago komertxo guztia zonaldo honetatik dagolako, bale? Adibidez. Eta jandaria komertxoetara eraman behar dalako. Orduan, ea zelan duan espantzi hori, eta ja tontamente 11 minutu daramagu, joder, zelan joaten den denbora, txo. Impresionantea da. Impresionantea da nola doan denbora, Ea, pasatzen diren hilabete hauek, uste 30 ateratzen zala. Uste dut, ez nago oso ziur, Ez egin kasu asko bada espada, baina... Bortzetu ez dut konpondu nuela soinoren arazo eta zen kodeka ezberdin bat zegoelako. Ustut hori konpondu dudala. Ustut berriz, ez dut goratzen hori txartu, porque grabatu ostean, aurreko saioa grabatu ostean egon nintzen begiratzen, eta ustut ja konponduta dudala, baina ez dut hori txartan ez dut gogoratzen. Exactuki. Alzheimerra izatearen movida horiek pizkan larriak dira. Arrecife. Vale. Arganda del Rey. Hilabete. Eta listo. Kalisto. Antequera. Osta betu nola hasi den, mendik beha hasi dira, ostia. Hau goratzen kendu genuela, mendik hau sobia eta barra egiteko, eta orain behitu nondik hasi diren, txabal. Haude. Behitu hemendik ere hasi dira, ostia, naino etorri dira, ibala, ostia. Betxe horretan ikusi dut. Jode. Osa, subiaren bi aldetatik hasi dira. Aibala, hostia. Impresionantea da batzutan egiten dutena joko honetan, Benetan. Eta gero aldiz hemen kriston tokiak usten dituzte, eta zera konturatzen horretaz, baina, bueno. Vale, listo. Odisei eta carro de caballos, vale, ondo. Orain bai, orduan, orain ingo duguna da, kreditu hartu dena. Hau orokorrean ez saiatu ez egiten, bale, tenekin eta bar, mene ezin dute zer egin, baina tenekin eta horrelakoak eskendu lan bat batean, porque ustut normalean negatibo 8 bat dagoela, baina, bueno. Hori, bale, comprar vehículos, Odisei, hartuko dugu, eta hau adibidez, bidauti logota marrut, Hori, jarriko ditugu. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bedatzi, amar, amaika, amabi, amairu, amalau, amabost, amasei, amazazpi, amazortzi, meretzi, hogei, ogota bat, ogota bi, ogota iru, ogota lau, ogota bost. Ez dut abiadura, bi abiadura gehiago, bai, ogota bost ondo egongo da. Eta, hemen, asignatuko ditugu, bale? Eta nien joango gara bestaldera, ona. Hau, eta berdina hartuko ditugu eta bost. Kolorea, berdea. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, beratzi, amar, amaika, amabi, amairu, amalau, amabost, amasei, amazazpi, amazortzi, meretzi, hogei, ogota bat, ogota bi, ogota iru, ogota lau, ogota bost. Hortz, primera. Eta goto bosta hauek pasatuko ditugu lerro honetara. Pertson gehiago, garraio gehiago, eta bar. Bueno, betiko gauza hauek, bale? Hobeko ditugu bide hauek.
Vale, eta hemen egingo dugu beste geltoki bat, Madrilen. Egingo dugu hemendik. Adibidez. Egingo dugu lerro berri bat, eta hemendik ona. Eta jarriko dugu izena Mieres Madrid. Tenen erosiko ditu behikulu gehiago. Epa. Men. Zuen, ea lortzen dudan. Igual bugeatu egin da, no me fastidies. Batzutan bugeatu egiten da, Baliteke bugeatu egin dala. Badirudi gainera. Badirudi bugeatu egin zaigula. Orduan, egingo duguna da gorde eta... Bale, moztu egingo dut gorde eta berriz kargatu, besterik gabe. Bale, a ber, itxule egin gara, bale? Jarriko dituko dut, porque bestela hilate pasatuko dut, eta ez dut nahi behar baino gehiago ordaintzea. Bale, hartuko dugu, orain bai, ikusten duzu nola blokatu egin den merkantziak. Osea, merkantziak pasajeroak, barkatu. Berde argia. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi, hemezortzi, hemeretzi, hogei, hogeita bat, hogeita bi, hogeita hiru, hogeita lau, hogeita bost. Bale, hogeita bost gehiago jarriko ditugunak Mieres Madrid. Eta igual hasten gara egiten baita ere errekurtsoena. Ez dakite saiatu edo ez. Pentsatzen nabil, Gero mendeko guarria egiteko baita ere eraikin materialanena beste bat izan daitekiena, pizkat aurrera go. Zenbat dekote... Bugeatu da egin berriz ere ezitu sinestu, tio. Urrengo zabiarako utziko dugu hori. Ezintu sinestu, igual kotxe gehiagi daude aldi berian eta hori igual faktura basatzen ari dio, Baliteke hori izatea.
Da, lehenengo bus, vaporezko busa da, hau. Vaporez mugituntako busa. Sinistu berez ere blokatu zaidala, hau. Tío, osea... En fin. Eta ez da gertzen, eta hau be, bugeatu egin da. Ah, ez? Ah. Ez, orduan... Vale, ez, orduan nire ditu egin zait, baina ez, vale. Vale, ondo, jode. Personik momentuz 0. Vale, ordo de busak, ateratzen. Eta berriz, hainbat bus ateratzen aldi berean bugeatu egiten du busen geltokia, baina bueno. Jasko zego falta, momentuz gaurkoa bete dugu, orain nik pizkat aurrera emango dut, ea... Positibo aterako da, gauza da pizkat errekuperatzea, porque kreditu nahiko potente dekogu, bale? 2.500 milioi zor eta 1910 urta maian ikusiko duzu zen bat den. Gero eta kreditu gehiago, gero eta interes gehiago ordaindu behar, Hori kontuan izan. Baita ere. Dena, hemen gauza asko izan behar dira kontuan. Momentu oro. Eta teorian hauek, 60 segundu inguru beharko lukete, bale? Porque beste biek, bale? Bakarrik hau ebizu denean 60 segunduten egiten zuten bidaia. Orduan teorian hauek be, pizka bat 60 inguru, pizka eta harinagoak dira, 60 pizkat gutxiago baita ere, igual, behar bada. Dena jendearen arabera, noski. Beitu, Madrilen badago jendea jaitxaroten. Eta nahikotxo, ostia. 20 pertson, Uf. Nahikotxo dira, ez pentsa. Ez pentsa, nahikotxo dira. Eta hori nire negozioetarako ondo datorkigu. Beitu, fijatoren interesetan ze batera igo diren, 112.000 interesetan bagarrik. Hor, nire ideia bat egin atera behar duguna dena rentable ateratzeko. Bueno, principios rentable aterako da, bale? Principios hemen Madrilean badeidu bide jendea dagoa, beitu, 45 segundos, 66, eta hemen 80 momentuz. 71, beitu. Burrizten dua, ondo. Vale. Hemen denbora gehiagitza duten ikuste. Beitu, ez da txarto. Mires Madrid, eta 4 pertson momentuz, Ogeta meretzi. Berrogota bat. Bueno, ez dago txarto. Azteko, lehenengo bidaietan, berrogota bat pertsona ez dago batera txarto. Gero egin daiteke adibidez Madrid Mieres. Osea, Lina Victoria adibidez, tren batekin pim pum. Eta lotu biak. Eta por culo. Lebizan daiteke beste ideia bat. Beitu, mila zazpireun bakarri da negatibo. Ez dago batera txarto. Azteko. Negatibo txikitxo. Ba, hombre, orain dik negatiboa da, porque hauek jendea atera arte nabarituko da, baina beto hemen adibidez apotonatu egiten dira, bale? Bus gehiagi dira, pizkate tarte hori lortu arte hori ondo da. Hau, hemengo hau bugeatu egin da nik uste. Hau, bugeatu egin da. Hainbate bus esponatxaldi berean bugeatu egiten dago. Betu, Mires Madrid lau eta lau, eta bestera 3 bakarrik, ostia. Bueno, pazientzia. Ba, besterik gabe, abizan da gorko zaian, gustoko izan duzuela, guztok izan baduzu, eta urrengora arte, zaindu, eta urrengora arte lagunok.
Agur.